Azken urtean, Euskal Herriko eta inguruetako zoo eta akuarioak bisitatu eta ikertu ditugu, eta bertan zer gertatzen den grabatu dugu. Esplotazio zentro horien existentzia hiru kontzeptu faltsutan dago oinarrituta. Gure ikerketaren arabera, pertsona bakoitzak minutu gutxi batzuk pasatzen ditu animalia bakoitza begiratzen, eta zenbait ikerketak diotenaren arabera, bisitariek ez dute 30 segundu baina gehiago pasatzen espazio bakoitzean. Kaiola, akuario edo espazioen kanpoaldean oso informazio eskasa ematen da. Jatorria, bizitxaropena eta beste zenbait datu ematen dira, baina edozein kasutan, datu horiek zera pentsarazi beharko ligukete. Zer egiten duen Euskal Herrian, munduaren beste muturrean egon beharko lukeen norbaitek. Panel horiek ezer gutxi kontatzen dute animaliei buruz, eta ez dugu ia ezer aurkitu norbanako bakoitzaren nolakotasunen edo izaeraren inguruan. Espeziaren inguruko datu objektibo eta hotzak dira, baina ez dute animaliarekiko inongo empatiarik eta ezagutzarik partekatzen. Bere espeziaren errepresentazio automata bat balitz bezala aurkezten da. Nafarroako Sendabiba parkean adibidez, txiten jaiotza eta hazkuntza erakusten da, faseka, beirate batean. Animaliak sentitzeko gaitasunik gabeko objektu bezala aurkezten dira hemen. Prozesua organikoki gertatuko balitz bezala. Kristalaren beste aldean daudenen interesak ahaztuta. Kabartzen eta Sendabiba parkeetan falkoneria ikuskizunak egiten dituzte. Hegaztiek entrenamendu inposatuen bitartez ikasi dituzten mugimenduak erakusten dira bertan. Behartutako hegaldi errepikakor horiek ikusle entretenitzea dute helburu, baina ez dira inondik inora errespetuzko edo elkarbizitzako balioak transmititzen. Ez da ezer positiborik irakasten hegaztien inguruan. Pero por favor, comprobad que tenéis el flash apagado para no lastimar la visión de nuestras aves. Que seguramente a más de uno hace un poquito de pena, un poquito de lástima el verlas así, sujetas a sus posaderos. Explicaros, no es ningún acto cruel por nuestra parte, sino todo lo contrario. Es la mejor forma de poder trabajar con ellas individualmente. Como veréis a continuación, ellas son libres. Santillanako zoan, Kantabrian, oioak dituzte salgai. Bizkaiako Basondon, untxiz eta akuriz beteriko gela bat eskaintzen diete umeei, haiek ikutu, hartu eta jolasteko. Ez dute animaliei buruzko informaziorik ematen. Ez dago zentroko arduradunik ez monitorerik. Jostailu gela bat da. Ezer gutxi ikasi daiteke gatibu dagoen animalia baten inguruan. Mugatu eta eraldatu egin dira haren ingurunea, mugimenduak eta jarrera. Eta ondorioz, baita haren izaera bera ere. Giltzapean dagoen animalia bati begiratzean, errepresentazio baldintzatu bat besterik ez dugu ikusiko. Zoetan bizidren animaliak erakutsita, ume eta gazteek hiru ideia oker barneratzen dituzte. Gizakiok entretenitzeko dugun naia animaliek aske izateko dutena baina garrantzitsuagoa dela. Gure boterea erabili dezakegula beste batzuk giltzapean izan nahi baditugu. Eta zilegi dela animaliak giltzapean edukitzea. Balio injustu horiek normalizatu eta betikotzen dira gazte batek zoo edo akuario bat bisitatzen duen bakoitzean. Gure ikerketaren arabera, azken urtean Euskal Herriko eta inguruetako zentroetan gaixo aurkitutako animaliak hartatu, zaindu eta berriz naturan askatu direnak ez dira 20 baina gehiago izan. Kontuan hartuta, ia 20.000 animalia daudela zentro horietan gatibu, ez da oso sinesgarria esatea errekuperazioa dutela xede. Askatasunean bizirik irauteko gaitasunik ez duten animaliak salbatutakoan, trikimailuak egitera behartzen dituzte. Hori gertatzen da Biarritzeko akuarioan adibidez. Egunean bi aldiz ematen zaie janaria, baina saltoak edo pelotak mugitzen badituzte soilik. Espeziak babestu eta iraunarazteko aitzakiaz, besteen entretenimendurako jolasak egitera behartzen dituzte. Berrez ere demostratzen dute, animalian zaintza ez dela haien funtzioa, gizakientzako ikuskizuna sortzea baizik. Cada año aquí redivimos y cuidamos aquellas focas que acaban en nuestras costas. Transcurrido un tiempo, las liberamos en su entorno natural. Las focas que ves en esta piscina no han podido volver a su medio natural. Otras han venido aquí. Gehienetan, zoek ezkutatu egiten dute animaliak nondik etorri diren, edo zergatik dauden bertan.
Zuek bereziki horretara dedikatzen diren enpresei erosi dizkiete animalia gehienak. Animaliak habitatetik baitu, garraiatu eta saldu egin dituztelako iritsi dira zora. Donostiako akuariumak badu adibidez, Kantauri itsasotik arrainak baitzen dituen zerbitzu propioa. Jasta. Vamos a echarle al vivero porque está vivo, amigo. Le pegan un mordisco en el dedo y... Hay que trasladar a los animales cuanto antes a la zona de cuarentena del acuarium. Pero bueno, intentamos que lleguen lo mejor posible y enseguida intentamos que estén lo más tranquilos posibles, ¿no? Porque al final el estrés es lo que muchas veces les puede matar, ¿no? Gezurrari kontatzen digute animaliak itxita ikusteak sor dezaken nahigabea apaltzeko, bisitariak kontzientziako pixurik izan ez dezan. Akuario eta zoetan itxita bizidren animalia gehienak gatibu jaio, bizi eta hilko dira. Gainera, kasu askotan, naturan egongo balira baina askoz lehenago. Bisitatu ditugu zentro guztietan gaixo zauden animaliak ikusi ditugu. Hainbat sintomak frogatzen dute hori. Estereotipia da horietako bat. Denbora luzez espazio mugatu batean bizitzera behartzen dituztenean, zenbait animaliak estereotipiak edo mugimendu estereotipatuak garatzen dituzte. Etengabeko mugimendu errepikakorrak dira estereotipiak. Espezie guztietako animaliak ikusi ditugu gaitz horrek jota. Bisitatu ditugun zentro guztietan. Zoo eta akuarioek behin eta berriz errepikatzen dute animaliaik behar duten espazioa dutela. Mugimendu estereotipatuek frogatzen dute gaixo daudela, giltzapean egoteagatik gaixotuta. Espazioari dagokionez, errentagarri ateratzen zaien adinako espazioa ematen diete, animalietatik etekina ateratzeko nahikoa, bisitarien begibistan egotera mugatu eta behartzen dituena, beti ere animaliak hiltzeko arriskua zainduta. Itxaso eta ibaiak imitatzen saiatzen diren espazio artifizial faltsuak besterik ez dira horiek, non argia ia inoiz ez den naturala, eta paretak plastikoz, kristalez eta burdinez eraikiak dauden. Bisitariei animaliak ikustearen esperientzia ziurtatzeko animalien mugimenduak mugatzen dituzte. Kabartzenoko arduradun batek kontatu zigun bezala. Ah, es porque quiere entrar y no le dejan entrar. Ah, vale. Entonces tiene ahí es donde ellos está. Entonces pues igual no sé qué se quiere colar y está. Ellos duermen ahí o qué? Sí, duermen dentro. Entonces han cerrado la lo que es la portilla, entonces así no entra para que estén fuera. Claro, para que se les pueda ver. Claro. Zoo gehienetan ikusi ditugu animaliak itxura fisiko txarrarekin. Hainbat faktorek sor dezakete hori. Beste kide batzuekin izan ditzaketen borrokak, estimulu edo zaintza faltak, edo gatibutasunaren ondorio diren beste faktore batzuek. Begibistan dagoenaz gain, hainbat ikerketak eta albaitari informeek frogatzen dute animaliak psikologikoki sufritzen dutela zoetan. Faktore hori askotan ez da kontuan hartzen, baina animaliak gaixotasun mentalak izan ditzaketen norbanakoak dira. Donostiako akuariumeko zuzendariak onartzen du batzuetan animaliak ez direla ohitzen gatibutzara eta jateari uzten diotela. La corvina es un caso de que bueno, necesita mucho espacio. Entonces realmente cuando están confinados en un espacio pequeño, pues a lo mejor se niegan a comer. Zoo eta akuarioetan animaliek ez dute inoiz izango askatasunean duten espazio bera. Sendabiban gatibu dauden hartz siriarrak adibidez, 70x50 metroko espazio batean bizi dira. Hau da, 0,0021 kilometro karratutan. Frogatu da naturan espezie honetako hartzek 24 kilometro karratutik 8000 kilometro karratuko espazio bat behar dutela.
zenbait esplotazio zentrok animaliak azten dituzte beste animalia batzuen janari gisa erabiltzeko. Horren adibide da Sendabiba. Bertan azten diren txitak hil, izoztu eta beste animalia batzuei ematen dizkiete. Parkeko iturri anonimo batek adierazi digunaren arabera. Animalien zaintza parametro ekonomikoetan ematen da. Hau da, animalien ongizatea eta interesak bigarren mailakoak dira, eta beti daude etekin ekonomikoek baldintzaturik. Ohikoa da animaliak erailtzea edo saltzea espazio nahikorik ez badago. Adibidez, Donostiako akuariumeko marrazoek kume gehiago badituzte saldu egingo dituztela adierazi dute arduradunek. Kabartzenon 2014an 8 tirokatu eta hil zituzten, gehiegi zirelako. Horrela, 7-8 kume umezurtz utzi zituzten. Zoak enpresak dira eta esplotaziotik etekina ateratzen dute. Animalien ongizatearen gezurra saldu nahi diguten arren, irabaziak ziurtatzea dute helburu nagusia, eta beste guztia bigarren mailako arazoa da. Argiak dira akuarioek eta zoek beren existentzia justifikatzeko erabiltzen dituzten hiru gezurrak. Animaliak ez daude ondo zainduta. Zentroak ez dituzte rekuperazio lanak egiten. Ez dira animaliei buruz ikasteko lekuak, eta gainera ez dute animalien aldeko balio etiko positiborik transmititzen. Argi dago, esplotazio zentrorietan gertatzen dena guztiz injustua dela. Existitzen dira beste modu batzuk ikasteko, entretenitzeko eta animaliak zaintzeko, eta ez da beharrezkoa inoren askatasuna eta oinarrizko interesak urratzea. Zoo eta akuariumak isteko ordua iritsi da.